Joseba, eguerdion, ni Olaia Fernández de la Cuadra naiz, da hemen gauz munduakan, Portu Ondon, da erdu gegoaz ikusteko zer dako egun prestatute geure jatetxien. Portu Ondo jatetxe historia handiz edako, da eraiki zen 14. mendien, da gero neure atzitze da moma etorri ziren 1963an. Da, hostien, hasi ginen ja jatetxiegaz 1975an. Neure amuma frantzesa odil, da neure atzitzepako mundekarra. Portu Ondo dago esatute 3 aldez, alde batetik dakogu kanpina, beste aldetik dakogu jatetxie, da beste aldetik dakogu zerbezerie edo txakoline dala informalagoa. Baserri zen erdie geure etxi da, da beti ongara azkenien hemen sartunde, da kanpinen, da beti bueltak ematen. Da gauz Urdaibai biosfera erreserbaren bihotzaren erdian, geure jatetxie dakoz ikuspegi handi asko, da saiatzen gara beti maizek leioaren alboan eta terraza beti libre egotie, lasaitasune da agustu egotie jaten zauzen momentuen. Euren ebie iker dau jantoki aldetik, da nien hau sukaldien sartunde. Sukaldaritza azkenien tradizionala da bereziki protagonisteiak dira arrainak eta okelak, eta itzen duguz parreian. Portu Ondoko historia ezagutu ostean, joango garaia sukaldera plater berria egitera. Gaur egingo dugun errezeta izango da txuleta eta takia, da horretarako behar duguz 3 pauso. Lehenengo pausoan erabiliko dugun osagaiak izango da gatz lodia eta txuletaren zatia, da zatia bateraten dugu txuleteroaren beheko aldeko zentrotik. Bigarren pausua saltzarako erabiliko dugu baserriko arraltzoaren gorringoa, oliba olioa, Dijon mostaza eta txile ketu batzuk. Eta bukatzeko, piper, baltz eta zurien nasketa, gatz lodia, pinoiak, rukula eta gatz baltza. Hasteko, egingo duguna da okel zati hartun eta parreiara joan. Okel zatia egiten ari den bitartean, joango gara saltza egitera. Hasteko, egingo duguna da baserriko arraltzoaren gorringoa hartu eta bol txiki batean ipini. Ostean jarriko dugu mostaza Dijona, olioa, txileketua, piperbien nasketa eta gatza. Okela epel dago, eta ikusten denez hemen dakoguz infiltrazioak guretzako oso garrantzitsua da. Da egingo duguna da ebai laminetan. Tataki hitza japoneatik dator, eta azkenien da produktu gordin bat okitzie, eta kanpotik zeiatzie, bai plantxan edo bai txingarretan. Baina plater hau konkretuki nik enjot, neure nebiegaz, nizan zan plater bat express, azkenien ondo egiten zauen, gozo egon zan, da jatetxerako. Eta orain, egingo duguna da, okela platerrean jarri, volumen apurtxu batekin. Saltza ipini, pinoiak botako diogu, gatz baltza. Bueno, Joseba, espero du gure tataki platerra gustoko izana, eta hemen gaude Portu Ondon mundakan basebo itxaroten. Agur!